Donostiako udalak Osakidetzaren eskuetan jarri du Maria Cristina Ote da, urrengo egunetan, hain zuzen ere, behar diren asistentzia mediko horiek bertan eman daitezen. Egia esan, erreza izan da, bai Ote daren zuzendaritzarekin eta bai katearekin adostasunera iristea, eta eskerrak eman nahiko nizkieke bai kateari eta bai zuzendaritzari emandako erreztasunagatik. Eta nire ustez oso gauza simbolikoa da. Momentu gozoak edo gozoenak bizi dituen Ote bat, ba, momentu gazi hauetan ere adaptatzen dakien Ote da dedako, eta uste dut hori horrek ondo baino hobeto ordezkatzen duela gure hiriak duen espiritua eta duen funtzionatzeko modua.